Iraiaren 24an hasiko da Getxon eta Iruñan amaituko da abenduaren 18an. Berez aurten egitekoa izan, baina bueno, egoerak baldintzatuta Euskal Herriko Bertsozale Elkarteak erabaki zuen aurten ez egitea eta ongi bidean urrengo urtean eginen dugu udazkenean. Plazan egoera oraindik ere ez da garai batekoa. Urte terdi luze joan da, asko sufritu du bertsolaritzak, asko sufritu du plazak, eta poliki-poliki ari da egoera normaltzen, eta egoera normaltzen ari den neurrian ere, pues, plaza bere onera etortzen ari da, baina bueno, kostatzen ari zaio bereziki bueno, bertsolaritza mota jakin bati, edo bertso saio mota jakin batzuei. Bertsolari txapelketa nagusia ekimen ibiltaria da. Ez bakarrik finala, berezkoa du. Herri-zerri ibiltzea, Euskal Herri osoan barna eta bertsolaritzaren izela ere bada. Eta finalari dagokionez, bueno, hor bada batetik, bueno, garai batean Donostin egin zen bezala, azken urteotan Barakaldon egin izan da, eta bain Iruñari ailegatu zaio txanda. Bestea beste, bueno, bertako bertsolaritza mugimendua auspotzeko, sustatzeko balioko du, eta alrebes ere, ez? Azken urteotan Nafarroan bertsolaritzaren inguruan egon den mugimenduaren isla ere bada, edo nolabait ere ondorio ere bada, ez? Finala egitea.